eta gaur, komekukoz bat egingo dizuet. Lehenengo karratu bat behar da, ez? Gero, puntatik beste puntara hemen... Erdiraino. Gero beste bat, eta gero beste bat. Gero, buelta ematen diogu, eta presionatu, ondo. Gero, berriro, punta, erdiraino. Orain, daukagunean, karratu horrela. Gero, nahi baduzu, jartzen diozu zenbakiak edo koloreak edo nahi duzuna eta bar. Horrela. Eta gero, bi eskuekin, eta beste bi eskuekin. Zartzen duzu, doblatzen duzu eta ja, alduzu egin. Zenbakia nahi duzu. Zazpi. Bat, bi, iru, lau, bos, sei, zazpi. Sei kolore, niz diez jarri kolore, baina, bueno. Txamargotu bar da barrutik kolorek. Bai, baina ni urdina daukat. Pues kolore hau. Ba, begira. Zuek jarri behar duzute, hau, hemen, nanana, eta hori egin behar du. Eta horrela da, komatuak. Adibidez? Nola, jartzen duzu gauza bat hemen. Baina ze gauza. Bale. Ba, idatzi nahi duzuna eta esaten dizuna. Horrela, bi salto etxeari edo buelta bat nahi duzuna. Eta gero, jo egin eta jolasten duzu norbaitekin. Eta gero.